bere kide profesionala Smith & Wesson zarkitua badauka estilo propio bat barde ura bere bakerotan igandero esnatzen da egun sentiarekin bat borrazten du bere bizarra bazkalduko amaretxian egia da kondaira tabernetan kondizionalarekin joanitu baz baditu bere ideiak zuk ere bai échate a las calles y no mires para atrás egia da kondaira tabernetan kondizionalarekin joanitu baz baditu bere ideiak zuk ere bai échate a las calles y no mires para atrás badu sekretu bat aitortu ezinekoa malkoak somatzen dira biziputaz nazkatuta seme bat egin zion arraindegiko Josefari ta parkean ikusten du sortzi urtea da dituelarik egia eta kondaira tabernetan kondizionalarekin joanitu baz baditu bere ideiak zuk ere bai échate a las calles y no mires para atrás egia eta kondaira tabernetan kondizionalarekin joanitu baz baditu bere ideiak zuk ere bai échate a las calles y no mires para atrás egia eta kondaira tabernetan kondizionalarekin joanitu baz baditu bere ideiak zuk ere bai échate a las calles y no mires para atrás egia eta kondaira tabernetan kondizionalarekin